Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Edelbibes Digital Pluseko zure liburuak beste plataforma batzuetako multimedia edukiekin nola aberastu ikusiko dugu bideo honetan. Edpuzzleko bideo bat txertatu nahi baduzu, zure iframe kopiatzeko lokalizatuta edukitzea gomendatzen dizugu honako aukera hauen bidez. Bideoa partekatu, webgune batean aurretiko bista txertatu, esteka kopiatu. Ondoren, aukeratu multimedia material horrekin pertsonalizatuko duzun liburua. Aukeratu editatu nahi duzun ikasteko egoera eta atala. Egin klik goiko eskuineko menuan ageri den arkatzaren ikonoan. Aukeratu multimedia edukiaren bloke berria non gehitu nahi duzun eta egin klik erdiko gehi botoian. Menu zabalgarrian, gehitu eduki bloke bat aukeran, hautatu epuzzle. Aukeratu arkatzaren ikonoa eskuineko menuan. Lehenetsita, ereduzko bideo baten iframe agertzen da. Egin klik aldatu aukeran. Ereduzko iframe horren edukiaren ordez, gehitu txertatu nahi duzun bideoaren iframe eta sakatu enter. Hor duzu edpuzzle bideoa zure liburu editatuan. Egin klik gorde aukeran zure liburuaren bertsioan gera dadin. Geniali bat txertatu nahi baduzu, jarraitu prozesu berari. Lehenik eta behin, aurkitu zure iframe kopiatzeko txertatuko duzun genialia. Eta aukeratu partekatu, txertatu edo kopiatu. Ondoren, aukeratu multimedia material horrekin pertsonalizatuko duzun liburua. Aukeratu editatu nahi duzun ikasteko egoera eta atala. Egin klik goiko eskuineko menuan ageri den arkatzaren ikonoan. Aukeratu genialia non gehitu nahi duzun eta egin klik erdiko gehi botoian. Menu zabalgarrian, gehitu eduki bloke bat aukeran, hautatu geniali. Aukeratu arkatzaren ikonoa eskuineko menuan. Lehenetsita, ereduzko geniali baten iframe agertzen da. Egin klik aldatu aukeran. Ereduzko iframe horren edukiaren ordez, gehitu txertatu nahi duzun genialiaren iframe eta sakatu enter. Hurrengo tutorialera arte.